Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan leka pastitxoa egin behar dugu. Ikusiko duzu, hori leka jateko bertze modu bat diferentea. Zerrian Halako Baztan udako baratzea. FAO elikadura eta nekazaritza nazio batuen erakundeko agentziaren arabera dieta jasangarriak biodibertsitatea eta ekosistemak babestu eta errespetatu egiten ditu. Egin behar dugu leka pastitxo, hau da leka budina, baina makarronakin egina. Hau da lasaina bat, baina lekak eta makarroiakin erabiliz. Orden beharko dugu lekak, kilo bat egosi ja, makarronak 100 gramo eta orantxe egosi behar ditugu. Beharko dugu ere tipula, bibaratxuri, perrexil pixka bat, arroltzea, gero ere gazna fresko bat, eta gero bexamela egiteko irina esnea, olio pixka bat, eta gehituko digu gatza, piper beltza eta intxaur muskatua ere bai. Horben hasiko gara, tipula eta baratxuria pixka bat frijitzen. Leku berian baratxuri ere siatuko dugu. Eta dena olio pixka batean frigituko dugu. Eta frigitzen den bitartean, segituko dugu, perrexila pixka bat xiatzen. Lekak,
Lekak sodio gutxi du. Sodio gutxi duten elikagaiak aproposak dira sodio gutxiko dietetan. Baltzenekien lekak gehien inportatzen duen lurraldetariko bat Euskadi dela? Saltza pixka bat emango diogu. Honi orain leka erdiek, egositako lekak erdiek erabiliko dugu frijitzeko elkarrekin. Eta bertze erdiek gordeko dugu geroko. Eta dena batera, hori, 3 minuto dola. Nahi dugu dena frijitu. Saltza pixko bat. Xeatu dugun perrexila. Frigituko dugun lekak eta tipula eta baratsukin. Ja, oztu zaigu, beraz, ja, ordenen egin duguna da, lehenik bota behar dugu intxaur muskatu pixka bat, piper beltza, eta orain ja, birrintzen dugu dena. Eta ikusten duzuen bezala, hona hemen gure leka krema. Honi orain gehitu behar dugu makarronak. Eta gazna freskoa puskatuta. Zara kenduko dugu. Eta honi egitu behar dugu, bertze egositako kilo erdien leka. Hau dena nahazten dugu, eta orain aukeratzen dugu molde bat, labean sartzeko. Eta gu paper pixka bat, labeko paper pixka bat jarri diogu, izago gero zerbitzatzeko. Eta orain prestatu behar dugu bexamela pixka bat, gainetik botatzeko, eta gazna raiatua, eta labera sartuko dugu. Bexamela egiteko, kostumbrea duzuen bezala, gurina pixka batekin edo olio pixka batekin, nik olio erabili behar dut.
pizka bat osasungarriago, erotzen dugu olioa. Koilara da irina botatzen dugu. Egosten dugu, irina pixka bat. Eta esnea gehitzen dugu. Pues ja listo dugu gure bexamela. Botatzen dugu gainetik. Eta gasna raiatu pixka bat. Eta orain labera, 30 minuto. Hemen duzue leka pastitxio edo Greziako lasaina bat. Hau da, plater kompletua, zeren dauzka barazkiak, pasta, gasna, eta, bueno, aproposa jateko edozein momentuan, edozein tokian, tuper batean ere emateko, balitek ere bai. Leka pastitxioa osagaiak: 100 gramo makarroi, 100 gramo gasna xamur puskatu, kilo bat leka, tipula bat, 2 baratxuri zizter, olioa, 2 arrautza, perrezila, intxaur muskatua, gatza, piper beltz eotua, bexamela, 100 gramo gasna birrindu.